Da zautzen, nahi derrior, biote topetan. Eta behin zautzen, sekulistea zagoen Parixen, da guztiak eta guztiak Torre Eiffel, bale, kondizio bataz. Ni Torre Eiffel erarengo zituet, bianik ezerenera gero. Bale, de acuerdo. Hoxin genion, tratu egin genion hoxe, da, domekan izen, azte santuen, domekan, domingo de Pascua, jungen serenera. Aileetan ga serenera, Andra bat etorri izan, behari pregunto orduko, plazoletatxo bat dago, da, no sé qué muertos por la independencia de Francia en la Segunda Guerra Mundial. Da, azkenin ipintzen dago, Urien. Ostras! A ver, no goixen bat, hemen goixen bat, tanda, zeusten. Urien, sí, Urien viven en esto, en una casa de esas. Y luego tienen el garaje. Y un hijo tiene una empresa de jardinería que tiene al fondo con una casa muy bonita. Vale. Sartu bizi izan beraz kotxien, eruskun garajera, igandea izan da zarradatu egon zan, da gero handik berezti semen bat dauena, esan egon. Desesku, baina erongo zituet beren etxera, beren aikin etxera. Egon bizi zinen aikena. Joan izan da, zan zen Andre, ostras, honen, ero moduko zan, morenuek, danak alturakuek. Da bat, seme bat etxurie gozan diputau, ero zeu zer holan gobernuen. Holanderen gobernuen? Bai, agertzen da, zelan egozan. Ja, esan da, egizenaz, Jean-Paul Urien. Da, egon txizan beraz, egon izan bere nahiaz, egon izan ezagutzen, nire haitike, aurtek eton nion, nire haitike, jaiotzeko, hamen jaiotzeko urtek papela, eta agertzen da, da ezagutzen, nire haitike da, Eusebi Urien uerzten da, berire bai, juñu, da ezagutzen, bia horretako nire alabi edau iztuditan Inglaterran da, arek bildukuzu korreo bat, egon jenien da. Bale, gordo internetan gozan, da, bale, emeusten korreo bat, bildu nintzen berai, agerro arte, sekule, ez de kontestau. Sekule ez de kontestau. Eta, baitxagi gure jakiki ezer,